Kaixo Euskal Herria eta ongi etorri Txorienera. Patrizia Biteli eta Zigor Iturrita kozinatzeko prest, errezeta klasiko handi batekin eta sorpresa batekin. Klasiko handi batekin hemen ez, baina ikusiko gero. Nun? Hori ba, bueno, nirea bai behintzat, tigreak, ero muskuilu beteak, hau da, nik, ez da, txikia nintzenetik, eta gaina esan, ezitzei dela gehiagik gustatzen, Ez? Ke ba, ni... Esako goxoako lan koiarakin. Koiara gabe, bai, nik koiara gabe jaten ditu, baina lehen esan gehien gustatzen zitzaidana. Eta azkenean badakizu zertaz hitzeiten ari garen, ez? Muskuilu hauek, bexamel batekin beteak, gero kurruskari geratzen dienak, eta, nik uste gehieno behintzat dastatu izan ditugula inoiz, eta gaur erakutziko dizugu, nola prestatu, ero behintzat nola egiten dituan nik. Gero, egiteko moduak pila bat dena. Lehenbizi muskuiluak lurrunetan egosi eta harakiak orde egingo du. Eta oskolak ere bai, noski. Gero, tipuleta gurinarekin eta piperminarekin erregosten jarri, erregosi denean irina gehitu, esne beroa eta bexamel bat ingo dugu. Horri arrain sopa, tomate saltza, muskuiluak, piperrautza, arrautza egosia, botako diogu, ondo nahasi dena eta bexamel horrekin beteko ditugu gure oskolak. Behin ostu direnean, irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa, frigitu, eta goiararekin, ero goiara gabe, barrura. Jan. Orduan, errexago egitea badago. Hau izango zen esaten duena, 2.0, ez? Nik arrain sopa pixka, atzo arrain salda sobratu zitzaion Patriri, atzoko arrozetik, eta hartu indiot pixka bat, eta horri erabiliko du nik, ikutu berezi bat emateko. Bestela nik etxean iten du ditu dena da, normalean, lurrunetan irakiten ditut, eta horretarako erabiltzen dut ur pixka bat, segera berai botaten dute, eta hor barazkiren batero izaten dut, eta kasu honetan, erabiliko dut hauen ipuletan berdean, Eta hauek, hemen, zu eman, tapa jarri, eta boixe, minutu bat, bi asko jota tardatuko dute irekitzen. Ez dago gehiago behar. Eta gero ur hori erabiltzen dut, eta bexamelari bai botatzen diot, horko urra pixkat. Horre bai daukala, benetan muskuilu zapore potentea. Zapore pila bat, bagitzu zelako decepzio hartu naben nik tigriekin. Uste zen un tigre izan. Baina nire etxean tigriak betidanik izan die honek muskuilu betiak. Eta orduan esaztan nire bikotiak, joengo gara getxon, algortako portu sarrera, eta nitzen dago leku baten tigre batzuk super goxuak, da nila naukon buruan honek, kroketan zerakoak honek. Eta tara sozien muskuilu tomatiakin. Eta tigre ditzu zioten baita horri, Algortan tigriak dira muskuiluak tomatiakin, eta nik izan dagoen oian. Bueno, Josuego bai basau, maia bakitzu dukutzunen gauza buruen. Gure etxean egizan, muskuila beti jan izan dira tomatearekin. Tomate pikantetxuakin nola? Egosi eta ero tomatearekin, anibiltzen zen egitzen, eta ero tomatearekin. Gero, arrozari aitak paellari botatzen zion, eta beti derrigortzen zion goiara moduan erabiltzera muskuiluaren erdi hori, oskola. Eta nire, inkomodua da, horrekin jan behar da. Hala, horrekin jaten gendu. Bueno, umiendako divertigarri xabe bai. Baina ez da praktikoa. Ez praktikoa ez, baina. Bueno, azira hemen ja usaina botatzen. Bai, horrek, eta muskuilua badukate gauza bat dela espadaude honak. Osa, hola, hau irikitzen duzunean da usaia, estanean atsegina, bate hongo da holan ez da bona ondo, eta badakizu normalen irikitzen ez dienak, horrela hilda daudelako, orduen horiek ez erabile. Baina, hemen, ikusten ari gara, dana hor lurrunetan ari den, eta pixkanak irekitzen hasiko dira, eta behin irekita daudenean, aterengo ditugu, eta ur hori erabiliko dut murrizten jarriko. Muskuiluak die itxaskixen artean geixen kontsumitzen dienak, eta bebai merkienak, eta naiz eta Euskal Herrixan, apartak dauzkau ez, hor Donostin, Mejilloneran eta, famatuenak izaten die Galiziakoak. Haneko izten die pila bat, 250.000 tonelada urtian. Urtian? Bai. Da, Espainia mailan, Espainia da bigarren ekoizlia munduan, lehena Txina. Txina justo dago bikoitza, baina, herri tamaina bebai, herrialde tamaina, bikoitza, irukoitza, laukoitza, ez dakit askoz beha hundixagoa da. Tan itxe dituzte urtien 450.000 tonelada. Beraz, pentsau, eta Galizian bakarrik, dan txikixakin 450.000. Eta hor gaina ez, nola sistema daukatena, ez, gehiena, suposte dut muskuiluak oraindik basatiak jasotzen direla, baina gehiena gaur egun bateak daude izena, ez? Batea die, olako itxas gainean dauzen egitura batzuk, egurresuak izaten dienak, eta aukitzen dabe soka batzuk, 12 metrokuak, eta hor joeten die gutxinaka ugaltzen, eta muskuiluak sortzen da, orduan itxen dabena da,
hori, gero sokakolan atara, gutxinaka, eta itxastuta dausenak, da atara. Hori txen daue, Galizian badau, esperientzia turistiko bat oso politxan niko indala, ekainan indauen, oso politxa, eta ogroben hartzen dozu, itxasontzitxo bat, eta gero joeten zara Arosako riara, eta baan, joeten zara, ez dakit, 20 euro dien edo, eta janseke, gure zuen muskuio donakan, lurrunetan itxen dotzue, da ikusten dozu, zelan ekoizten da, zelan ekoizten dauen, albarino apurtxo bat edaten dozu, da, bada, goixa pasatzeko, bueno, hor, egia da, hor, Galizien, eta gaina hor, nik pega moduan esan dezake, dero kontra pixkat muskuioak 13 hilabete behar esaten dituzte azten, normalean, askatasunean. Eta, hauei bakizu gaur egun dena askarretan nahi dugun, eta eskaera handia dauenez, 8-9 hilabetetan handitzen dituzte, eta, hemen ondarroan, badauzkagu, Bizkaia aldean baita bertako muskuioak, kalidadekuak, eta, txikitxoak, baina bakizu, txiki guztia hobea izaten da normalean, Zeu segatik ez duten dozu? Gugatik hobea gara. Hemen esan dakoa, ura hau, hemen murrizten utziko dut, konzentratzen. Orduan gero, eukin behar duguna kontua, gatza botatzen dugunean, erabiltzen dugunean, bexamela kontutan izan, honek ur pila botako diola. Orduan, lehenko urra botako diogu, dastatuko dugu, eta behar badu gero bexamelai botako diogu, gatz pixka bat, baina kontutan izan, hau oso konzentratua eratuko dela. Orduan, hau, honizua, irekiten hor murrizten utziko dut, bestaldetik gero bexamela egiteko hemen esnea berotzen jarriko dut, eta lapikontan hasiko gara, bexamelaren oinarria egiten, eta izango dela gurina, oliba olio pixka bat, ni bakizu beti kosinatzeko garaian gurina badao oliba txantxa botatzen diola, eta hemen jarriko du erregosten gure tipuleta hau. Pipermin, punta batek tigreak izan behar dute baita, ez? Ni pikante guztetan pikante puntu bat izan behar dute. Nik probatu duten dana daukien. Nire etxen itxen da tipuleta eta piper berdiakin. Beti piper berdia hor egoten da. Eta bakitzen muskuioak nola ugaltzen dien. Nahi zegoen, olako baten barruan ez. Guri kontatu zuen, nik enak izan, muskuio harrak eta muskuio emiak bereizteko, izaten zin koloria. Emiek aukiten daue olako kolore bixi haua, olan laranja intentsu haua, eta harrak izaten die apurtxo bat argitxu hauak. Eta horregotan desberdintxasuna. Eta nola ugaltzen dien, muskuioak zabaltzen die, harrak, botatzen dabe bere esperma, eta gero, emakumeek, emiek, jarritzen daue, xurgatu itxen daue, eta orduan botatzen daue, ernaldutako obuluak uretara, eta horrek obuluak joeten die, apurka hasten, eta horrek bihurtzen die, guk gaur jate itxugun muskuioak. Interesgarria. Ematen du, Telebizioan Espainialoako bigarren kateko olako dokumental bat ikusten nahi izatela, baina ez. Euskal Telebizioan zaudete, sukaldaritza programatean, baina gu badakizu danetarik itzeita gustatzen zaigula guri. Hori da. Eta, hemen asaldu izugu muskuioa nola. Hori muskuioa garrantzitsua itxasoaren ero uraren kalitatea. 2012an zenbat urte? 2002an zenbat urte eukin zen duzen zuk? 2011. Orduan prestixena eta holan gehiagir izan. Hombre, akordatzen az, Hor bai gertatu zen, alde hortatik, petroleo guzti hori, uraren kalitatea asko jetxi zen, eta muskuioak eta hau behar dutena da, itxaso garbia, jateko garaian da fundamentosko. Eta guk azkenean muskuio bat kalitate honekua dan edo ez bereizteko jakin inbizu nun dauen asitxa, ez? Azkenean itxen dauena muskuioek eta beste moluskuek da ura iragazi. Orduan, ur hori berez, kontaminauta badau edo oso zikina badau, da zuk horre muskuioak jan itxeitzuzu, zikinkeri hori dana zabiz jaten. Orduan hori kontuan izan bida da Galizien eta azaldu zuzkuen, horako mareak eta dauzenian, ura txarra datorrenean, horre muskuioak eta bota inbida bela, ze horrek ero ez da bebalixo. Ez da bebalixo, ze Ostras. Orduan horrekin olako istripu bat ero gertatu eskero, baina hori batzuetan badaude, ez? Marea ez dakit nola deitzen dioten izen badauka horrek uste dut. Eta bangoa azkenean itxasadar bat danez eta ura ez danez asko mugitzen, ur txarra daukienien imen hau. Txarra da. Ostra, grazia, derraz, ez dakit. Horre kilo batzuk olako soka bakoitzean, 12 metrotan, danak horre gaina pilatuta ikusten dio pata bestean gainean da, horre kilo batzuk tokatu. Botatzea?
Bai, toka jakie. Eta, bueno, ointxe sasoian dauz. Iraian da, sasoirik onena muskuio jateko, beintza Galiziakoak, hori azaldu zoskuen. Ointxe izaten dela onenak, da aragi geixen daukiena, da ondixenak, da berez, hori, sasoi politxa, errez dau probatzeko, edo lurrunetan jateko, pastakin, arrozakin, bakitzue, muskuia jateko bai, pila bat. Errez eta hori, eta osasuntsua da, gaina, eta esan duguna presioan, merkia da. Nire esan, muskuio kiloa bintzen, bita piku, segun arrande dien holan egoten da gutxi gora. Proteina iturri xabe bai, paregabekoa. Eta bueno, esan dakoa, hemen ni orain, gutxi gora era errezeta hoiteko behar ditut, garbiak 150 bat gramo muskuio haragi. Orduan, jungo naiz, banatzen oskolak eta haragia, eta oskol politero handienak, hau alegia, eta garbia daudenak, segero kontutan esan, ahora sartu behar dugula, hauek gordetzen jungo gara, segero hauek beti ingo ditu. Zu, egotzolan trukoren bat garbixak eta osa garbitzeko? Edo ja garbixak eroste dituzu? Estropajoakin lehen ibiltzen. Bai, estropajoakin, labanakin da, baina eske batzuk etorten die ondo itxastu eta hor zikinkerixa, Ni ja patri nago modua gauzatzuetan, esatu dut, nire denborak inbertsioa eta asko balio du nire denborak. Orduan aukera nahi hau pixkat gehiago ordaindu, eta erosi garbiak, ni garbitzen ibili beharra, horre labanak izu, kras, da erostropa joe. Da, probau dituzu euskal muskuioak? Bai, noski. Bai. Nik ez dakit probau ditudan, ze arrainekin bai fijatzen azela ez nondi datorren da holan, baina, bezakit. Txikitsua badi hemen, hor Bizkaiko kostaldean, ekoizten, oin da ez da izan bat azizina, urte batzuk bai, eta txikitsuak, baina oso kalidade aldetik eta zoragarriak. Txonak. Ez dakit, bere iztu leike, igual, arraindegixen edo jarriko da ben, izaten dela, ez dakit, ondarrukoak edo, lekeitixokoak edo, mendexakoak edo. Esan iten dute, hauetan jarri iten dute, hemengoa dane, bertako dane bai. Ostrakin eta, Bilbon badau taberna bat, ostrak saltze dituztenak, eta orduan hor badau zerrenda bat, eta orduan basuk ostrak aukeratu zeiken. Gurozun, Frantziakoak, gurozun, Galiziakoak, da daukotzu jatorri desberdinak, eta orduan aukeratu zeike. Orduan behitxu muskuioekin bebai hori jartzen batzue, bol batean batek esango zauen, ez? Behitxu, hemen guak. Hori da, 0 kilometroa. Eta gero, badu, beste taberna bat bai, behitxu, nik niramak tigriak nik betzatat itzen dabela zure moruan, hau da, bexamela, aragixakin, da dana batera. Baina badu beste taberna bat Bilbon oso ezaguna bere muskuioen gatik, eta itzen dauena da, bete lehengo, betegarri batekin, hau da, muskuioen aragixa, piperrak, eta gero bexamela txuri-txurixa gainetik. Orduan nik, proba nahen lehengo aldixan, esan zanuan frigitxu, zabaldu eta hartu nahen bakarrik gainetik, eta nik, bexamela da, txurixa da, eta nun dauko aragixa da hor, zaukan barruan apurtxo bat. Orduan bebai, modu desberdinak dauz itxeko hau tigriak edo muskuiu betiak, zuek aukeratu, geixen gustatzen gatzuena. Egia da, gaur, ikusi ez da ikusten, azkenean normalean hau bai izaten dela, pintxo moduan ero tabernetan izaten dutenean, momentuan iten da zerbait, hauek ez dituzu ikusikoan barranan egin da daudenak, bai ikungo dituzte, eta ikusten baitzuzu, hobeto esartzie. Aukeran, kurruzkari behintzat ez dira ongo ogi birrindu hori, ez? Baina hauek egoten dira zerrendan. Baina nik gaur egun ez dakit jarraitzen dan, ero bada ituraik, ero muskuiu beteak. Gure inguruan eta inguruan, nik ez dute zautzen noin dit. Bilbon hori, leku horretan dira oso tradizionalak, baina da leku bat, hau da, betikua, belaunaldi, badoiela hor taberna hori, baina ez dut ezagutzen besta leku asko. Nik gabonetan etxien bakarrik jate ditut. Ez da ikusten da, horako errezta bat galtzen doiena. Hombre, azkenean lan hauk, Patre. Jendean dako, kroketak, frituak normalak itea, etxean janok ite ditu. Oso jende gutxi ite ditu. Eta jendeari hori, izango azan bexamelain, eta gero hori frigitu aldozula eta kurruzkarik geratzen dela, bai. Baina egin bexamela, gero ostuin behar da, gero bolak egin, gero irineti pasatu, gero arrautzati pasatu, gero gibirrindua, gero frigitu. Da, interes kontua, ez da lan kontua, jendia hori biltzen da furgonetak kamperizatzen 4 hilabetetan. Horre badauka kroketak itxe baino lan gehiago, eta han ibiltzen da jendiak. Nok egiten dago. Gune kuadriako 4 edo 5. Eta berei egin dute? Bai, berei, erosten dabe furgoneta bat merke-merki, eta gero ibiltzen di hor, da, eurendako hilabeteko proiektua, azte burugunetan ez, eske furgonetiakin inbiota hau, ez dakiz zer. Da, ontsen abil hori, sistema elektrizitatean haitzen, ontsen tokatzeka lehiuak gai da hori. Dana? Eta mulo bat dute dukate hori?
Postakin dut, ez dutze galdetu. Haukiko dago, jente serio daukot, kuadrilla. Orduan, holan bada bai. Bueno, egia da, furgoneta gaur egun badaude, noke kamperizatu egiten dizkizun, eta egia da, aurtengo udan oporretan, ez dakit pandemiatik izan da, nik uste pandemia garaitek ero izan dela boom hau, baina zenbat autokarabana eta horrelako furgoneta ikusten dien, eta zenbat jente konturatu diren, hori, pandemia eta gero horrelako zerbait izatea iruditu zitzaien askatasuna eta kriston ideia ona, baina gero konturatu dira, ez dutela erabiltzen. Segia da olako gauza bat, garestiak izaten dira autokarabanak eta olako camper furgonetak, eta bakarrik udan aste pare bat eta aste santuan egun batzuk erabiltzeko ez dira bat ere errentagarriak. Hobeto atatzen zaizu hotel batera, joatea... Hori da. Eta horan, kasu horreitan, ikusi bezu modan jartzen den artikulu bat ikusten duzu, da 2 urtetan, sartzen zara olako digarren eskuko gauzak erosteko aplikazio baten, da ukitzen duzu, nik hor, bitxunen eba joan da ontsa etxetik bizitzera, kanpora, eta hor erosi da ulapiko askarra. Marka on batekua, horrek 200 euro da balixo da benak, 50 euro gatik. 2 erabilerakin. Ze batek, hartu zen, da etzaben erabiltzen. Beste bat, zu basuan kosinatzeko gaiuan nik daukatena. 15 euro gatik erosi dau, eta berez berrixak balixo dau 60 edo. Berez, badau jendiek erosten daula gauza asko, ez ditxula erabiltzen, edo erabiltzen ditu 2 aldiz, eta gero hor dauka, hautza hartzen etxien, eta batzukin, hori, furgonetakin. Baina, bueno. Bada hor robot famatu hori. Bai. Nik ez dakit nok erosten duen berria hori. Nik berrixa erosin hauen. Bigarren eskuko denda pilo baten daude eta presi berdian. Eta oso garestea katxarro hori. Jakingo banauen. Bueno, ondo dago, baina dena ez du iten. Eta jende guzti du dena iten dizula. Jartzen dizkizu osagaiak hor da. Ez tigriak. Sartu muskuiluak. Hori arrautza irina, hogi birrindua sartu dana, botoi batera egon da. Eman botoi bati eta gero danen daudela. Ez. Ez horrego baila nabi da, denbora egisa da aurrezten dauela, baina ez dutzu dana itxen. Eta, bueno, kamperizatu furgonetekin batera, hori esan minotzu, batzuk nahi xau daue, tipo bati ordaintzia, da 4 hilabete biharrian zure denbora galdu. Pare bat astian da, ja, ein jauki. Eta beste batzuk nahi xau daue, eurek itxea da kroketekin eta tigriekin berdina, batzuk nahi xau daue, goiz baten danakein, eta hor, goiz baten izaik 150 berreun, da hori oskaiun sartu da gorde, eta beste batzuk nahi xabu dabe, olako denda batera joen, eta izostutakoak erosi edo freskoak arategixetan eta bertan frikitzu, hori aukeria zuek dauko zuen. Legunean gure lantaldeko bate, 2 kilo inzituen aragixetu, aragi bolak iteko, 2 kilokin, bera, 2 kilo pasan aztegukaren inditunik, eta taziztaizkigun, 50 260 aragi bola, eta zen, tamaina poritxa, Dotoria. Baina, bai, eta labean inituen, ze erabaki nuen, sartaia eta zikintzen ez ibiltzea, eta hartu jarri nituen lako erretiluan, labeko erretiluan, eta ze dituen iten dira labean, ez duzu irinetik eta sartaian fregitzen da denbora galtzea, galdu ero, denbora asko joateaz gain. Inbertitzia. Zikindu eta katxarreria eta labeko erretilloa berotu, eta ero ja aprobetxatu nuen da, enzaima daude inuen da, behin labia isetuta daula. Moluskuak, gaurkuan ez dugu hori aragi bolekin bier, ez dugu kroketekin bier, moluskuak, zigorrek ikusi duzue, indauela pare baten lurrunetan, pare bat minututan. Eta muskubiak normalean lurrunetan kosinatzeko itxuria dau, baina ez danak, azkenian muskuiluak bai, minutu pare baten zaporia altzatzen dotzie, bero horrek, baina gero ostrakin eta ez da berdina pasatzen. Ze ostra daukie aminoazido bat, deitzen dela glutamatoa, eta orduan glutamatoak, geroz eta geixau egosi edo geroz eta geixau kosinatu, geroz eta zapore geixau galtzen da. Orduan, janbiozu, hobeto gordinik eta momentua limoi apurtxo batekin, tabasko apurtxo batekin, gatza apurtxo batekin, baina bizirik jati hobeto da. Baina muskuiluen kasua ez da, Ez ditu kosinatu inoiz ostrak. Nik ostra beti gordinen jan izan ditut. Gratinatuak badauz eta... Hori da, inuen holandar saltza batekin, holandar saltza bat, eta gainean hartu eta... Gainerre edo. Labean gainerre pixkat azkenean. Baina bestela, ni normalen beti egin izan dut, jan izan ditut gordinak. Eta hor bai, kalidadekoak erosi mesedez, eta erosi eta zeituan jan. Ze honek bai, lehen esan dutzu egun bezala muskuiluekin, ura iragazten dago orduan. Kalitatea eta freskoak egon bidea. Gure bexamela, tipuleta erregosita. Hemen, gure muskuiluen aragia txikituta dagoeneko. Orduan, hemen, irina botako diak, piperrautz
pixka bat, mina baita ere, eta bexamel bat itago gora. Hartu eta adaskarekin ondo nazi, eta ero esne beroa botako digu, eta bexamela ingo dugu. Esan egin biztuz, parkatu. Esan egin biztuztasun, ze aurten ez dakot koiarra pikantiana, kamiseta bat. Holan, daukara pipermina handi bat, holan, kamiseta bat erosean. Ez da pikante geratuko. Ez? Pipermina, Jonek eta Ameliak ekarri zidaten, hau pipermina hau, Errioxatik ekarrita dago. Hau txabolatxo bat daukatean kastainare zen, eta handik ekarrita dago. Itxura gehiago dauka, gero indarra baino, horrati bota diot, piperroz pixka bat. Orduanen, esne beroa, eta nahi izan eskero bakizue, krematxu hau eite hau, erdia, esne gaina, beste erdia, esnea erabili, eta orain, nazten jungo gara. Gero botako dio hemen tomate saltza, arrain salda, eta hemengo uran pixka bat baita, saporearen arabera eta lodieraren arabera. Eta lodieraz gabizela, bexamela bebai desberdina da, lasaina bat entzako erabiltzen bozu, igual apurtxo bat likidu haua, apurtxo bat esne geixaukin edo salda geixaukin, edo kroketa batzun dako, edo tigre batzun dako baldin bada, apurtxo bat lodixaua egon bida, gero hori, eskuekin erabiltzeko, ez? Egia da, nik errezeta hau naukana tigreena, zan oso, egia da, oso fina zan, eta jateko zoragarria zan, baina gero egia da, irinetik, arrautzatik eta ogibirrindutik pasatzeko, nahiko... Hotz-hotza egon bida edo isa izostuta. Edo izoztu, kriston lana ematen zuen, bai. Orduan, hori dauka, bestela, bakizu hemen truko erakutsi genizuen nola egin horrelako kroketa likidoak ero, gelatina xafla batzuk bota, eta gelatina horrekin duena da, osten denean, gogortu ingo duela bexamel hori, bexamel fin hori gogortu ingo du, eta gero lantzeko erreza izango da. Eta frijitzen dugunean, beroarekin gelatina urtu ingo da, eta geratuko zaigu lako bexamel, likido, zoragarrio. Oso no, da ontsa gabizela, muskuiluak edo moluskuak kosinatu, eskosinatu gora eta bera. Segatxik, esaten dugu txorienen, hainbeste kosinatu, eta ez, sukaldatu. Sukaldatu ez da existitzen. Sukaldatu aditzak, hori ez daukala inungo erabilererik. Ez da existitzen? Ez da existitzen. Ez da existitzen, sukaldatu. Nik ez daite, euskaltza indiak azkenean sartu indarko duen, zen zenba jente etortzen zaidan, eta parranda maten, nik etxean sukaldatu egiten du. Nik jaztut esaten ez, lehen esaten nuen, sukaldatu ez da existitzen, nola ez, kosinatu esango du. Ibiltzen ziren jendia zuzentzen, borgan. Baina egia da, ez kosinatu esango du, kosinatu da era ona. Eta hemen, gainera, duela 6 urtero, aekako irakasle batzuk etorri ziren, eta lehenko gauzen esatu dute. Bueno, Euskal Herria, gauza bat, gaur ez dugu sukaldatuko, kosinatu egingo dugu. Argi geratu dira. Sukaldearekin, baina tu bukaera horrek ez dauka zentzurik. Sukaldean ibili, sukaldean aritu, sukaldatu, ez, kosinatu, bai. Kosinan ibili, galdetuko dugu esanik edo ez. Kosinatu. Orduan bai, kosinatu esaten da. Xerez ardo pixka bat. Ardo, bai. Hala. Ero patxarra oso ondo etortzen zaio. Zu patxar salia zara gainera. Bai, baina, bueno, aldatu, beti berdina ez dago. Nik ez dakit nire etxean botatzen dan sardaurik ez... Ardo txuria botatzen diote batzuk. Nik etxean, normalen egin izan dudanean, patxarrarekin egin izan du, berize. Lehenko tamen patxarra etxean beti daukadalako. Botellatxo bat, kosinatzeko, Hau, ni holako likorrak enaiz oso salia. Baina, patxarrekin gustatzen zei pila bat. Ardo txuria, baita, balio. Baina jerezak baita olako, badoka patxarrango oso puntu hori baita ere, xerez ardoak, orduan ondo etorriko zaio gure bexamel berezionik. Bueno, dauz, euskaltzaindiak onartzen ez ditxun beste hitz batzuk bai, aditzak eta aitzak, horan gaur egun erabiltzen dinak ez, batzuk esaten da WhatsAppa, WhatsApp esan bier, WhatsAppa, holan erazten da, G-U-A-T-X-A-P-A, WhatsAppa. Horre gauzak, adiez, interneten, Twitterren basabiz, eta tweet baten ordez, txio bat. Eta hashtag baten ordez, traola bat. Beraz, bueno, hor, joango da, ez, azkenean hizkuntza itxen dago jendiak. Euskaltzaindiak bai, baina azkenean herrixan itxen da, ez? Herri xumiak itxen dago berba geixen, eta... Horretik da, hizkuntza sortu. Esaten dudana nik, azkenean ez dakit sukaldatu onartuko dan, ero ez. Ikusi eta
zenbat erabiltzen dan, azkenean, ez dakit, sartuko duten, ero ez. Baina gaur-gaurkoz, behintzat, eta gaina jendea da, ez da gizu, dira euskaldun zaharrak, ez? Seguro etxean normalean kozinatu esaten dutela, baina etortzen dira zure gana, eta hau euskara batua, eta bai nik etxean sukaldatu egiten dut. Ez, sukaldatu ez da egiten, kozinatu egiten da. Bueno, tomate saltza botako diot orain, arrain salda bota diot, tomate saltza pixka bat. Eta badoa, itxura eta kolore hartzen hau. Badaukat usaina bebai, bakete etxien ezin dozuela holan antzeman, baina oso ondo usaintzen dago. Eta hemengo elizirra ero muskuiluen zapore guztia dagoen, ur hau botako du hemen, hau kanpora, eta jarrituko du, hoxe, bakizu bexamel batek behar dituela, 10 bat minutu hemen kozinatzen, irinaren zapore ero gordin zaporeak entzeko. Eta gero egingo dian hemen arrautza daukat, arrautza hau egosita daukat, orduan muskuiluekin batera, arrautza hori ona etorriko da. Tak. Eta ero garrantzitsua, beroan beteko ditugu gure oskolak. Otzian, ladrillo moduan, ero bloke batein, egin alda. Eta ero jarri, egun baten egin ituen guk, ezken aukan, erosi zuen lagun batek muskuiluen haragiako egositakoa, haragia bakarrik. Orduan hartu genuen, da egin ituen olako kokoterak horrek tasa txiki horiek, arrautza eta labean eta egin genuen txangurru egiten da moduan. Bexamela jarri genuen, ogi birrindu pixko bat gainetik, eta laberatu egin genituen, da holan geratu zen, kurruskari gainekoa, eta holan gero jateko bexamel gozo bat, eta bala beste modu bat. Ondo geratzen da, hori Juan Sanurtian, nikin naume bai, kroketa 2.0 erara, beraz, EITB nahieran, eta hor daukiko zuen. Nondik eta zeinen esan, Adriak ero esan olako zerbait ezuen egin? Patrizia Bitelik asmatuta. Patriziak esan... Ez dakit internetetik atara nagoen, baina ez dakite Adriana esan edo... Ez dakit beste batena. Bai, olako, baina gaina ataratzen zioten olako esaten, ze burua junzaio hartu, eta pexamela hori osagai guztian hasian, kroketa, hemen, kroketa. Bale. Bueno. Imaginazio pixka. Aurten badakizue ez daukagula tradizional eta 2.0, hori eguna. Gaurtik aurrera, hasi ginetik aurrera, bixara daukau, osteguna, eta eguna da, holan, interneten ikusitxako errezeta biralaketa. Beraz, bixara ikusiko zue daukagun prestatuta, baina urrengo saioetarako proposamenik baldin badauko zue, edo honeitarako, bidali e-mail bat, txorine@eitb.eusera, eta egongo gara zuen proposamenak irakurtzeko desietan. Eta egiteko, noski, orduan bakizue. Ikusi duzule interneten ez da errezeta eta hau egin alda ero saiatu zaite egiten da ez da ateratzen ana agertzen den moduan. Bialdi guri. Eta hau saiatuko gara ekartzen. Hemen egongo gara guz, hori. Esan dagoa, nik ingo duan hain arratzau birrinduko dut, eta beste 5 minutu hemen ukingo dut irekiten, gehituko dio muskuioak arrautza egosia, eta betetzen jungo gara. Orduan, itxin pixkat eta bere lagatuz. Ostra! Pasabiz ataraten, Azkenian, ni behitu, guk ikasi genuenean, uste lehitza esan ziduten, gero hauek ordu erdi, ordu bete izan barzala bexamela kozinatzen, ondo egiteko eta ez da izan. 10 minutu 15 nik uste hor nahikoa izaten dela. Irina ikantzagako gordinik, hori gordin zaporie eta nahikoa da. Gehiegi buru ez dugu. Eta esan hemen, ez dut pixatu, baina muskuioak nik uste dut egun da bertamar gramo baino gehiago bota ditu dela hemen. Hobeto. Hobeto, badauzkagunez. Eta orain, dena, ondo nazi, eta honekin, koiaratxo batekin, eta ekarri zuet, hau zan lehen ez da kokotera, ez? Beteko dugu pixkat, eta hau gine aldu zuena da, beste aukera bat, labean txigortzea pixkat, ez baduzu ibili nahi fregitzen, eta osasuntxuago aldera egiten errezeta hau. Gatza eta probatu behar diotoin, piper beltza bota. Hori beti, beste pikante puntutxo bat daukitzaka. Gogoratu daukagula piper bina, daukagu piper hautza eta piper beltza. Gora bixotzak. Eta orain beti hau da puntua, probatu, gatzez ero lehen probatu dut, eta ondo zegoen, baina garo, hemen murrizten izan dugunez, pixkat, gazi geratu alzaik orduan. Ez ne pixka gota. Zeran, ondo? Eta pikante pixka gehiago nazten duanek, Bota jozua. Bauka pixka, baina... Gero botakotza oliba olio pikantia bebai gainetik, da.
Mirele, emozionatu gabe. Bueno, hemen oin, garrantzitsu orduan, goiera bat hartu. Hau, itzalduko du. Eta jungo dena, boixe. Gauko, presitxu. Bai, ez dut lagunduko. Hola, tak. Ez, zu gaia badaukazu itzaiteko. Bai. Horrela, gorantza. Hau, oin ezingo genuke hemen irinetik eta arrautzatik eta pasatu. Dana desmontatuko zen. Orduan, honek oskaiura joan behar da. Eta bin bitartean, ze kontu dauzkazu patrikotatzen? Bueno, albiste bat, zapatu honetan, iraiak 23an, da Europar Batasuneko nekazaritza ekologikoan eguna. Eta, bueno, egun horren helburua da 2030erako nahi daue lortu Europar Batasuneko landan 25% izatea ekologikoa. Zuk ez dakite, fijatzen zaren, edo erosten dozunean olan ekologikoa izatea, edo ez izatea, edo etzaren fijatzen, badau zigilu bat olan izaten dela berdia, da, Europar Batasuneko hori banderi, baina berdia. Nik dena ez dut esango, baina uneko handi bat gure etxean ekologikoan erosten dut. Bai. Bai. Orduan, zorionez inguruan, gero eta baserritarre eta ekoizle gehiago gari dira ekologikoan lanean, eta hori bai, ekologikoa, baina hor beti izaten duena. Ekologikoa, baina eta logikoa izan behar da, bertakoa, nire ez balio banana batzuk, ekologikoa badira, baina Ego Amerikatik ekarri badituzte, ez? Orduan, izan behar dut, ekologikoki ekoiztuta, baina gainera, aldan inean, gertutasunean, ez dut esaten hori, ez ekartzeko, ez dakite, 20 ordu kamioian ekarri behar dituzten gauzak edo hori. Eta, helburu hau bermatzeko, Euskal Herritik sortu da erakunde bat ekolurra, deitzen dana, eta horrek identifikatzen ditu Euskal Herriko ekoizle ekologikoak. Eta badauki holako webgune bat, eta lortu daue 710 ekoizle Euskal Herri osoan zehar, eta 8.000 hektarea ekologikoa izaten. Beraz, Euskal Herri mailan badauzkagu produktu pila bat, eta, fijatzen basarie, horrek badauzka abantaia pila bat, ez? Zeozarrek ekologikoa dan edo ez, jakitxiak. Adibidez, biodibertsitateari eusten jako, animalien bebai ongizatea bermatzen dau, da, naturaren ziklua bebai errespetau itxen dau pila bat, beraz, danondako ona dan gauza bat. Horre, eta gero esplotazioak eta ez izatea hola, esaten ez, monokultiboak ero honek ez dana gauza bateko bakarri, pixkat danetik, Euskal Herrian beti ondana ez, baserrietan egoten zen, egoizten zen pixkat danetik. Ze hori gertatu zen, pinuarekin ezagutu dugu hemen, duela urtatzut Jakoba Rekondok esan zuen, beira, hemen dana pinua daukagu, eta etorri zen ongo zikin hori, eta zenbat pinudi hartu, eta egon dien, onjo horrek, kutsatuta horren eraginpean da lehortuta, ez? Eta izango bazean, horrek pinue bakarrik eragiten zion. Euskal Herrian izango genuen, pixkat danetik, orduan, pinuari eragingo zion, baina, aretzak, urkiak, pagoak, ero danadakoak, horti libratuko zion. Zingo zoen min, ere mutxiki bati bakarrik, eta ez da nien. Hori gertatzen da. Bueno, Biteli, hau guztu inberda. Gero irinetik, arrautzatik, ogi birrindutik pasa, eta fregitu ingo ju. Baina oskola gehiagokik oso. Oskola gehiagokik oso honendako. Urratzen utzitu, petzat, horra hongo dira. Lasai. Beteko goza, bota ez da, ingo. Bestela lasaina, tengo duenik. Ze problemaik. Horrela. Jak, honi gero ogi birrindu pixka bat, eta labian. Hau, ja batzuk aurreatu ditut, suposatzen dut, dana okizuela, ez? Behin gogortu dienen pixkat, irinetik lehengo, ordena garrantzitsua da hontan, Gero, arrautza, ogi birrindua, eta batzuk egiten dute, bigarren geruza bat, berriro arrautzetik, eta gero berriro ogi birrindutik. Nik hori ez dut uste beharrezkoa danik. Bai, hori itxen dabe batzuk, askoz bek kurruskari xaua geratzeko, baina saltzeitxuste ogi birrindu batzuk, hau, fina dan moruan, saltzeitxuste batzuk, apurtxo bat pusketa haundi xauekin, eta horrek izaten die, ogi birrindu kurruskari bezala saltzen dabe behintzat. Horre jarri txabe. Horre, gero betiko ogi birrinduarekin. Ez que bestela, geruzak aldetzen da lodiek izanetako. Eta garrantzitsua dana, hau egitean beti da, olioa oso beroa hon behar dela. Barrukoa kozinatuta dago. Bakarrik gure guna da, epeltzea, eta horrelako, hombre, arren besterako, nuen nahi, pixkat freskutxo marzan, hau. Bai, ez, hemen garrantzitsua da, kurruskari geratzea, hauek, lehenengoak, pixkat beltzak geratu da zaizu, ez dau problemarik, hemen gaude, Hore, morenotxo, eguzki gehiago hartu da, eguzki gehiago hartu da, da. Horrek edo bialduko ditu, lantaldeare atzeko handako, eta
ona gu jango ditu. Nada, fuerte zegoen, da. Baina esan dakua. Kolore poli batekin. Hau da koloria. Eta gero utzi pixka bat, epeltasuna barrura sartzen. Eta hau jateko, Patrik esan duena. Koiarekin, gabe, eskuekin, nahi duzu moduan. Zuk ensalada daukazu, ez, Patrik? Bai, hau pultxo bat orekatzeko, nik ekarri dut entzala freskotxo bat, holan harina. Zer nahi duzu esan, neria, zer dala, oso astuna, oso... Ez, astuna ez, baina badago gauza da, eskan frejitxuta, bexamela da nik ekarri dut, gauza orekatzeko. Bueno, vengo nabitu bat. Gustau katzau platera ekarri nahuena nik, Asko. Joku pilat ematen, baina horrelako gauzatxoak eta pikote horako eta jartzeko, nik guztot oso nadatzen dala. Hau guztu bizkat. Bi, zemat, razioa, normalian beti izaten da... 6-8. Bat ataratzen dute. Bueno, egia da, pintxo bat bai, baina razio bat, esan dozu? Bai, zu, gai izango zinen olako 6-8 jateko? Hombre, gai bai. Ja, baina... Bai. Irrifarre, eta esan, hemen dauzkazu, gure tigreak, ero muskuilu beteak. Goiarekin Patrizia Vitali. Bai, eta zuri errebajatzu, hau eta da atrazun helena? Bai, nik hau beru hango da. A ber. Estela. Zuk eskuakin. Ni beti horrela jani esan ditu. Goiana, ez da gitatara diaten ez da ere, inoiz. Ez? Luzua. Ba, orain, ensaladarin bat, honen lagungarri moduan. Hori da. Eta, bueno, esan dugun moruen, ontxea, pultxe bat orekatzeko, entxalada freskoa lusokerrana. Ja, hortuko, azkenak ez, ondokan geratzen die lusoker pare bat, zer ondokan uda nik pentsatzen luzera dauko gola, eta eguraldi ona, baina bai. Kontau. Beroa ez da ona. Bale, okei. Beroa ekiditeko entzaladak freskoak ona ez, gorputzan berua bai orekatzeko. Berez, nik proposatzen dut dena da, lusoker, entxalada txinatarra. Eta norengo duzu, Patri? Kontako zut. Lehenengo, lusokerrak zuritu ingo ditugu eta hasiak kendukotzau. Gero satitan moztu eta gopor baten jarrikotzau berakatzakin, ospinakin, lima sukuakin eta gatzakin. Nahasi eta gorde. Sartakin baten olixua berotu eta lusokerran gainean botakotzau. Eta bitartean ingo gatzospina, nahasiz, tainia, soja saltxa, mirina eta ospina apur bat, jarriko plater baten oinarri bezala eta gainean lusokerra. Eta gero igual, sesamo hasi batzuk, nik sesamo hasiak ez dauzkat, berez lioa jarrikotzat, berde apurtxo bat, holan, betxu, hortuan naukan asenario batzen, holan, belarrak zeperrexilek naukan, berez, apurtxo bat holan apaindu ingo gainetik. Beraz, entzaladak, egisa da guretako entzalada, lusokerra entzalada, izango zela, lusokerra, tomatia, olixua, holan olixua gatza eta ospina. Baina txinatarra ikustetan jakie holan apurtxo bat gehiago ontzia, beraz, ingou. Eta berez horri, gero esan duzu, olioa berotuko duzula eta ero gainetik botako diozula orduan. Batzuk usten dago hor marinatzen denbora pila baten, baina, guk ingou, holan, tita. Hemen Patrik erabili behar du, osai, Txina aldera baino, gehiago berrialdea erabierretara eramaten gaituen, osagai, nik asko gustatzen zaidan osagai bat, eta hori da, taina, eta ez duzunentzat ezautzen da, azkenean, sesamoarekin, sesamo hasiak eotuz, elortzen den, horako pasta bat edo pure bat, oso osasungarria, eta nik egia esan beti gauzak hasietan eta erabili izan dudana, baina Jordanian izan ginenean, han gozari moduan, ezagutu genuen nola erabiltzen zuten, da zuten nolako granada sirop bat, oinarrian jarri, gero taina gainetik, eta ogiarekin bustita, eta tainan gazi puntua eta krematxua, gero granadaren gozotasunarekin eta oso kombinazio gozoa geratzen zen benetan, eta oso osasuntsua zen. Orduan, beste modu bat, nahi baduzue, ze jente badauka taina holan, etxean ogitxi gortu gainean da jateko itura. Nik pentsatu taina beti erosten dozula.
humusa itxeko, humusa azten zarenien etxean itxen, eta ini arazten dozu, eta jo, itxaten die potiak oran, nahiko haundixak, berez, gero ibiltzen zara, nola aldot, sesamo hori erabili, sesamo patea erabili. Hori, ogi txigordutan, tostada moruan. Ogitarteko egiteko, nik ume jartzen di batzutan, eta zer da, pate? Bai, patea edo, kakauete krema jaten dan berdina, hori, adibidez, ogi bat, hori, sesamo patea gainetik, eta, adibidez, banana bat xaflatan. Hori bai? Bai. Bueno, hortaz gain, gero, ate miragarriak gero maita zabaltzeko balio zuen, sesamo ireki, hori Alibabak eta erabiltzen zuen, hori nire helikopteroa da, orain nire bila dator, azken aldian. Txarto porta usara edo? Ez, gero daukat, elkarrizketa batera jun behar dute... Zurea propioa, pentsada zure bila zatorra polizia ero. Ez nirea. Ez dizute man horrendik helikopteroa zure? Ondiokan ez. Zemat urtein bitxut? Ni horrenek urtean egon ziaten. Gauza puntualetarako, ezin dugu erabilik gu nahi dugunerako, bileretara joateko, eta horrela bakarrik izaten da, baina, bueno. Ez da gero, datorren, bi aste barru ero Maritxutan arrastera joeteko lan zuzenien bukatzen dugunien txorien, eta horretarako... Maritxu da, jubisa urten da. Zelako galdera. Ez dakit, badaude batzuk, nire nahi abitu, nire nahi Iruñan egoten da, Iruñan bizia eta San Ferminetan martxa egiten du. Bai? Aurten egun baten junda, da nirekin juntzan, baina hori jende asko egiten du, herriko jaia direnean, eta batez ere olako famatua direnean, esaten du, kanpotar askoten dinez, Maritxutan, egia da, badaukatela fama, baina ez da, ez dira Bilboko jai batzuk, ero San Fermin batzuk, ero lan oso... Askoz behona guai. Hori bai. Ez, izaten die, herriko jendia eta egoten da egunin zier, eta gero batzaldeko 7-8 aurrera, kanpoko jendia etorten da autobusak eta holan. Baina niri, niri zuzakit, herrixan geratzia, arrasaten, Santo Tomasetan, San Juanetan eta Maritxutan. Horre, iruretan guztetan jat, gero Ez dakizunentzako, nola joan barra jantzita Maritxutan, Adri? Berez joan bida dotore. Baina... jende batzundako dotore da, mendiko botak eta itxizan trajie. Bueno, hori niretako ez da dotore. Beraz, kontu zibili, zuen dotore zeia puntuakin. Eta jendia dotore joeten da, Amerikanakin, frakal, kondara, eskontza batera gaba ezala. Hori da, gala trajia. Gala trajia. Beraz hori bueno. Nik onartu behar daukat. Arrasateko dotore zeia puntua. Nik joan da nago, eta nik Maritxuak ezagutu nituen, hosteleritza ikastena eri nintzela, horrek orka lasa laguna handia inuen, eta bera arrasatekoa zen, eta horrez autu nituen Maritxuak, eta esan zianean nola joan, gu hosteleritza eskolan egiten genituen baita praktikak zerbitzari lanak. Baitu. Eta hantzan, horako galtza, pikillo horako galtza elegante batzuk, alkondara eta txalekoa. Eta hori zen eretxean zen gauzarik elegantena. Orduan niko nintzen, hosteleritza eskolako zerbitzari trajiakin, Maritxutan irula baldiz. Txapelakin be bai? Zukadari txapelakin? Ez, txapelakin nuen, baina, neuzkan, hilea pixkat horraztu iten ginen, nahi eta hola marra iten ginen alde batera, eta... Bai. Ez, berez hori, beltzez eta joeten da jendia, baina ni beti joeten az, batzutan gorrixa, bestatzutan berdia, bestatzutan txurixa. Baina, hori da bakarrik, ez? Elegante jun berda. Bai, berez lehen izaten zan, zera, hitz egingo gehiago igual Maritxuko egunien, ez? Baina lehen izaten zan Moskorren eguna. Holan esaten da, ez? Moskorren eguna, eta jendia joeten zan bere aitxitxan trajiekin. Osa, bere, gaur egun badaukotzu den da pila bat, eta trajeak eta pila bat. Bera gurasoak eskontzan erabilitako... Baina nire gurasoek, berrogeita magostuz daukiela, eurak gaztia zienian, 18 urtekin pentsa uset trajeak ibezagoen, hori. Bere aitxan eskontzakoa, da holan ikusten zen jendia, oso vintage era da holan jantzitxa. Gaur egun jendia oso moderno doia. Horako jai batean hitz egingo dela bere inguruan. Horra junda gero onena, errekuperatzeko da, juna zaite horako igerilikegu bio-igerileku bat. Bai ez, bixamona pasatzeko igeritxera. Igeritxera ez, plof, egoteko horako bio-igerileku batean. Eta hori modan jarri da orain, azkenean dira, naturarekin bat izango zen zerbait, jarri beharrean, horako toki zora garriatean, igeriliku bat, zementu bat hori, esan dezagun, erreka bat pasako bada litz bezala izango zen, ez? Ura korrontean dago, ez daukate gero gaina bakizu igerilikuetan, kloropila bat eta erabili behar da, eta horrek, sortzen duen kutsadurarekin, ez? Orduan hauek, oin asmatu dituzte, inguruan landareria dago, erabiltzen den ura
urre ez dauka tratatu bai, baina ez dauka klorua eta horre bestea beste, eta, ni gustatzen zait ideia, itxura gaino lan ikuste duzu eta esaten duzu, bitxo. Bai, ez? Horra agiak entzen, egun pasa umeekin jolasten, guk olakoak baina itxura hona daukala. Baina gure erreka txikiak, gure inguruan, nik uste herri guztietan dagoela, menditik datorren errekan bat, non potzuren batero dagoen, han bainatzeko eta gaztetan juten ginenak, eta gaur egunik, nire seme-alabekin oraindik juten naiz, guk harri labandeko gu. Han egu inguruen, baina badago putzu beltz, pila dauzkagu, eta egia da, guk oroñati aldian eta usako, baina hori ez da gehiago potzua erreka, ez? Eta hor zen, jente asko egun da? Bai, joten da. Bai, gaina sokorrezta dautan da, ordean, ez da berdin, sokorreztakin ja. Sokorrezta, ustetzei, pixka, junnan, eta ero kangrejo egoten die, harrapatuta askatu, eroski beti askatu eta ditugu, Baina, umiakin, han eskailuak, sarbuak eta ikusi, eta han ibiltzen, semia saltzen lehen betu, ibiltzen ginen arrantzan, da ez da izer, hasten ginen behian, eta beti gora beti inberda, goiti bera ez, beti gora eta... Kontakotzut errezetiak nundik norakuak, hemen txein duguna da, hori, lusokerra zuritu, asixak kendu erdikuak, eta gero lan zatitxu. Bota hotzagu ospina, lima sukua, eta ontxe, olixua berotu ingou. Ekilore olioa, ikusi. Ekilore olioa, bai, zazkenean txinatarrek olioa ez daukie, danik, hori, nabil, errezta pausos jarraitzen. Eta ontxe, aprobetxeko saltzia itxeko. Horretarako, tainia, lehen, zigorrek aipatu dauen hau, sesamo hasiak eotuta hortik ataratzen den kremia, hau izango da, gatzospintzeko. Gero, soja saltxa, gero mirina, hau da, arroz ardaua, eta ospina bebai. Berez, arroz ospina botatzen da, baina, guk hemen etxekoa daukau, berez, hau botakotzau, eta hau hasiko gara nahazten. Ospina olio berezia. Bai, baina bota zeike bebai, hori, lehen esan dugu ez, tainia, holan erabiltzeko modu desberdinak eta holan, entzaladarako eta goxua geratzen da. Eta guentxe, bero dauela? Egitibota? Barrura. Berezia behintzat bai. Hori da. Desberdina. Bai, hori da, desberdina, eta hori, gaur egun, hori dauka, mundu anitz honek, ez? Edozein tokitako errezetak ezagutzeko aukera daukagu, prestatzeko, eta ero, guk esaten dugu, probatu mesedez. Hor bestaletik esatea, hori ez dago, probatu. Tataratzen boztazu zigore olako platertxo bat. Bai. Nila zerbitutzeko pres nau. Txurixa izaten dan bitartian, zeholan oinarrixa ondo ikusten da. Hau. Oso ondo, doktoria. Hor da zeik, oinarrian pixkate... Hori da, oinarrian hau jaten da. Holaxe. Zabaltzen da. Gero, botatzen dago gainetik. Lusokera purtxo bat. Vale. Holan, eskuakin jarritxa be. Eta gero gainetik... Horrek, gaina, kozinatu ez du din, ez? Epeldu indu pixka. Ez, hori da, bai, epeldu. Eta gero gainetik jartzen bozu sesamo hasiak, hobeto. Eskerrik asko. Baina guk lioa daukau. Hemen txorieneko kozinen basauen. Berez, lioa edo sesamo hasiak gainetik. Eta berde apurtxo bat. Eta hau izango zen gure lusoker entxalada txinatarra. Bale ba, falan bitu zatitxo bat, eta purtxo bat anetatik bai. Labanakin igual mozten gu. Hola, xe. Ez pentsetan gatzun hau kombinazioa. Bitu, oso goxua. Bueno, ez da goxua. Asean holan ikusita eta ez du holan esanen baina benetan? Bai, oso goxua. Eta bixar, ostegun biralak tokatzen alko. Nire arrezetan benetan birala da, Patrik? Bai. Oso ikusgarria. Bixar arte, bixar ikusiko zuen. Agur.